Zubiok ikasgelatik kanporatuak izan zeaten bi ikasle zeaten. Pasilloan zaudete elkarren onduan. Zu Maialen alde nahi dezu eskolatik. Zu Sebastian bildurtuta zaude. Ikasgelatik kanporatu izan zeaten bi ikasle zeaten. Zigortutago bi ikasle. Pasilloan zaudete elkarren onduan, eta zu Maialen alde nahi dezu eskolatik, Sebastian bildurtuta dago. Ikasgelara sartua naiz gaur, beti bezala gustura, bati bolia bota diota, besteari berriz ura, baina berriro enai sartuko, ikasgelaren barrura, ni zertarako itzuliko naiz nahi ez nauten lekura, ni zertarako itzuliko naiz nahi ez nauten lekura. Gela barruan jakin minikan, orain arte ez dut ase, denbora pasar berri galdu joan dago zenbait klase, baina gelatik bota nauteta, beldurtu bere alaxe, etxetik ere botako naute gelatik bezalaxe, etxetik ere botako naute gelatik bezalaxe. Nola beñola jaio zinen zu, alako pasa biztia, arrazoi dezu amaren bronka, ez da izango ez dia. Ez dut pasako berriro ere gela barruan hastia, dagoeneko ikasi baitut ikasiteken guztia, dagoeneko ikasi baitut ikasiteken guztia. Intentzioa eta barrua, sentipen nasi etxai, nik dakizkidan gauza batzuek zuk oraindikan ikasgai, botan nautela esanaz ez dut, neure etxera joan nahi, amaren bronkak ez nau beldurtzen, baina aitan eskuak bai. Amaren bronkak ez nau beldurtzen, baina aitan eskuak bai. Beraz hemendik alde gintzazu, egingo duzu hobeto, alde gintzazu Amerikara ez zaitez izan etxeko, 50 urtetan 60 betetzeko, dagoeneko adina dezu hemendik alde egiteko, dagoeneko adina dezu hemendik alde egiteko. Konseju hori eman didazu, bihotzan barrendik, nere buruai ere sarritan emanan ionik lehendik. Ala eta guztiz alde egiteko, asmorik ez dut hemendik, bakarka egan egite horrek beldurtzen baina oraindik. Bakarka egan egite horrek beldurtzen baina oraindik.